ikusten, orain dela berrogeiko hamarkadan. Zuberoako maskaradan adibidez, emakumeek bere papera aspaldian normalizatu dute, orain 30 urte. Hasiera baten mutil faltagatik hasi baziren ere. Badira gainera, jatorriz gizonezkoenak diren dantzak. Emakumeenak balira edatu eta ezagutzera eman direnak. Horra hor, aritzkungo sagarrantza, ustai handi dantza edota zinta dantza. Ikusten denez, emakumea baztertu izan da historian zehar, eta hori herri kulturan ere ikus daiteke. Gaur egun ordea, ahotsa altzatu dute, zor zaizkien festan, parte hartzeko eskubideak, gizarteak, begirunez errespetaritzan. Dantzaren munduan, garai baten zuten toki horretara bueltatzea litzateke logikoenak. Gure herrialdera etorrita, txikitan, hainbat dantza ikasi eta dantzatu ostean, nagusitasunera heltzekoan, ez dute tokirik aurkitzen gure dantzak dagokien moduan azaltzeko, eta beste herrialdetoko dantzak dantzatzera beharreko izaten dira. Ikasi duten guztia ezertako balio ez dago bezala. Artunantza, kontrapasa, kaskarot, eta bar. Koreografiatzat jotzen dituzte, eta itzaki horrekin aztentuak agertzen dira beste guztien aurrean. Horregatik, Durangaldeko eta Bizkai osoko hainbat hemen euskal jaietan dantzatu dituzten dantzak goraipatu nahi genituzke gaurkoan. Eta aldi berean, hain ezagunak ez diren beste dantza batzuk ditu. Neskek ere dantzetan egiten dutelako, badaudelako emakumeen euskal dantzak Bizkaian. Amaitzeko, zerbait gogoratu behar ere, mutil dantzak ondare kultural oso aberatsak direla. Dantza horien iraupen eta transmisioan hainbat pertsonek egin duten lana eta eskertzea ere. Beharrezkoa da aipatzea. Horregatik, beraiek mantentzen saiatu behar gara. Eta eraberean, emakumeek bere lekua hartzea. Egokiena izango litzateke gaur egungo gizartean. Euskal Herriko 21. mendea. Gaur, gure artean, Sestaoko Saieko dantza taldean, Barakaldoko Errekabertu dantza taldean, Albortako Itxartu dantza taldean, eta Durangoko Tronperrik eta Txorritxu Alai dantza taldean lekoguz gure artean. Baitabe, eskerrak egon gure dutzaguz, txalaparta eta mezoi horreari laguntza jokoan araztea gaitu. Beste hori, azbaitezan gaurko jaialdiak.